Taupa, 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 lantegien taupadak. Beraun, Kaputxinos, Galtzaraborda, Pontika, auzoak sortu ziren. Auzo berriak, iritzi berriak ziren herritarren bizileku. Llegaron desde Extremadura, Andalucía o Galicia, desde Segovia o Teruel, a trabajar en las viejas fábricas de cemento y humo gris. Vinieron a construir nuevas vidas y hacer del nuevo pueblo, del pueblo, un hogar para sus familias. Gogoratzen ditut gure institutuko Koldo Mitxelena du izena orain, baina 72an edo ni sartu nintzenean, Instituto de Enseñanza Media de Renteria zan, eta mutilak alde batetik sartzen ginen eta neskak beste batetik, eta hor hasi ginen, gure lehenengo iraultza egiten ikastetxearen norabidea aldatzeko, ez? Eta, greba batzuk egin genituen, eta lortu genuen azkenean, neskak eta mutilak ate beretik sartzea, eta gela mistoak egitea. Zein da eskolaren lotutako zure lehen oroitzapena eta azkena, hor gauza asko atera dira, baino bakarrik muturreko batzuk aipatuko ditut. Lehenengo oroitzapena, lehenengoa, Cara al Sol. Eta azkenekoa, gaurko jarduera eder hau, euskeraz egin duguna, oso jende desberdina, anitza, mahai baten inguruan, eta hori, uste dut bi mutur horiek adierazten dutela oso ondo, eskola publikoaren eboluzioa zein izan den. Euskara talde bat sortu zen, 72a zen, handik Franco bizirik zegoen, irakasle bat genuen, Patrizio Urkizu, oso konprometitu euskararekin, eta harekin hasi ginen, euskara talde bat sortu genuen, arratsaldeko 5etatik aurrera egiten genuen gure alfabetizazio saioak, eta poliki poliki, hori izan zen euskararen lehenengo sarrera institutuan, eta hortik aurrera, dena hobekuntzak izan dira, poliki poliki gaur arte, gaur iritsi garen, 2018an, daukagun ikastetxeek ez du ze ikusirik, nik orduan ezagutu nuen ikastetxe horrekin. Irakasle ohia zana esaten zula, ez? Klaseak euskeraz ematen genituen, baina aldi berean klaustroa gazteleraz ziren. Eta hortxe bertan egin dugu hausnarketa hori, eskerrak gaur egun ja hori dena aldatu den eta dena euskeraz bizi dela, bai klaustroak, bai klaseak, eta dena. Zer eraman zintuen zaitu eskola publikoaren hautua egitera, hor ere gauza asko atera dira, baina bat, euskeraren bermea, momentu batetik aurrera, beste bat izan da pedagogiaren aldetik, eskola publikoak Errenterian behintzat edo gure testuinguruan izan duen bermea eta indarra, eta gero, eskola publikoak, berekin, dauzkan ezaugarriak, ez, aniztasuna, publikotasuna eta abar, eta abar. Oinarrian jarriko dugu erronka eta harrotasuna. Nolabait erronka, guraso bezala, erronka bat izan delako, batzuk ja daramazkite urte batzuk eta baten batek, zikloa bukatuta eta harrotasunez bizitu dute ziklo guzti horren, emaitza, ez? Erdian jarriko genuke euskara, komunitatea eta militantzia, ez? Hor erdigunea gure, gogoa eta nahia, bai? Eta hor inguruan, ilusioa, elkartasuna, dibertsitatea eta lankidetza. Bai, azkenean, pentsatzen dugu edo sinisten dugu eta hortan ados ginean denak euskal eskola publikoak, berdintzen gaitula, ez, edo batzen gaitula. Eta hori da gure erronka eta harrotasunez, militantziaz egiten duguna. ¿Por qué optamos al colegio público? Creemos que era una obligación casi, porque nuestros pasados, nuestros abuelos, nuestros padres han luchado porque tuviéramos una educación pública. Entonces nuestra responsabilidad mantenerla. Las escuelas públicas tienen una serie de valores Que siempre los he compartido a ámbito personal. Eskola publikoa eskola bizia da, oso bizia, oso bizia, oso anitza, oso koloretsua, era guztietako eta jatorritako jende asko elkartzen da bertan, eta horrek sortzen du izugarrizko giro ederra indartzeko, aberasteko eta benetan gizarte askoz ere hobeago bat egiteko. Eskola publikoa ekitatiboa, euskalduntzen duen eskola eta balore asko transmititzen dituena da. Kalitatezkoa, inklusiboa, demokratikoa eta denoi eskubide berdina eskaintzen digun eskola bakarra gaur egun. Hor taldean egon gara hitz egiten hasi bat jasotzen dugunean, egia esan, gurasoengatik jasotzen degula edo familiengatik jasotzen degula, eta hazi horrekin egin behar den lehenengo gauza landatzea dela, ez? Landatze horretan ureztatzea oso importantea da eta gure ureztatzearen oinarria maitasuna dela. Maitasuna, hitzak, besarkada, eta modu batean, hazi hori, erritmo batean hazitzen joten dela, ez? Eta landare bat bihurtzera iristen dela, landare bat bere hostoekin, eta, hostoen azpian ere sustrai batzuk badaude, eta sustrai horren oinarriak, jarri ditugu enpatia, errespetua, maitasuna eta babesa. Aniztasuna irakasten dula, ez? Eta aniztasun hori azeptatzen ere bai irakasten dula. Orduan, gizarte bezala indar handia eman behar diogula, eskola publikoari indar gehiago emateko. La escuela pública vasca es de todos. Nos permite la participación, la inclusión, la transmisión de la lengua propia, no nos da la espalda a la sociedad, que la sociedad es todo lo que está en el pueblo, que es toda su gente, y eso es diversidad cultural, y es lo que es, es para todos y es de todos. Guraso moduan esaten genuen, geneukan lehenengo oroitzapena zala hurbiltasuna, ez? Informazio bila jun, matrikulazio aldian egiten den bilera hori, eta lasaitasuna hartzea, ez? Hurbil sentitzea, inplikazioa sentitu genula irakasleen partetik, eta horrek, hurbiltasun eta batez ere lasaitasun, ederra eman zigula, eta erabakitzeko momentuan, hori izan zela puntu klabe. Gaurko jardueran, planteatu den galdera nagusietako bat izan da ea zer nolako, hezkuntza sistema irudikatzen dugun etorkizunean. Eta, horri buruz eztabaidatu dugu eta nik laburbilduko nuke agian, konparazio eginez, osasungintzarekin. Osasungintzari dagokionez uste dut ez dagoela zalantza handirik, denok daukagu, osasungintza doakoa, denok nahi dugu, jende guztia onartzen duen, hezkuntza, ui, barkatu, osasun sistema bat, eta, nik ere etorkizunari begira horrelako hezkuntza sistema bat irudikatu nahi dut. Berdinzalea, anitza, euskalduna, doakoa, jende guztia bere baitan, biltzen duena. Que somos diversidad, que es lo que realmente vemos en nuestros pueblos. Y a través de esa diversidad es lo que nos va a hacer a nosotros grandes, que de allí, aprendemos, sacaremos valores y hará la escuela pública más fuerte y más grande. Euskal Eskola Publikoaren etorkizuna, nik uste koloretsua ikusten dudala. Euskeraz eta multikulturala. Eta nik uste dut, familiak, gizartea, dana batuta lortuko dugula. Creo que todos aportando un poco de nuestro granito de arena, un poco de nuestra. sabiduría, un poco de nuestro aprendizaje, podemos llegar muy lejos. Ba, nik neri etorkizunerako batez ere gustatuko litzaidakena zera da. Gizarteak euskal eskola publikoaren inguruan dituen beldur eta aurreiritziak gainditzea eta euskal eskola publikoa kalitatezko hezkuntza bat bezala ikustea. Gure ustez, gaur egun daukagun erronka nagusia da gure seme-alabak prestatzea bizitzarako ikasle formatuak prestatzea, baino baita ikasle espiritu kritikoarekin, ikasle libreak, balore horiek guztiak izango dituzten pertsonak formatzea eta pertsonak prestatzea. Ezinbestekoa ikusten duguna da eskola potente bat eraikitzeko gizarte bat egon behar duela atzetikan, gurasoei eskua emanda eraiki behar dugula guzti hau, ezin duela eskolak bakarrik guzti honen ardura hartu, baizik eta gurasok ardura dugula honetan. Etorkizunerako erronkak izango ditu, beti izango ditugu. Neri gustatuko litzaidake oraindikan askoz ere kolaborazio, elkarkidetza handiago egotea familiekin, familiekin elkartu eta elkarrekin norabide berean arraun egin, hor daukagu erronka bizi bat, nahi baditugu gure gazteak, askoz ere libreago, independienteagoak eta askoz ere kritikoagoak izateko. Hor asko dago ikasteko, guk bakarrik ezin dugu, familien beharra daukagu, familiekin bat egin behar dugu, ez? Horiek guztiek, helburu horiek guztiek aurrera ateratzeko. Erronka nagusia beraz, familien eta ikastetxeen arteko zubi lan hori indartsuago sortu. Gure artean elkarlan bat sortzen baldin badugu modu administratibo batean edo horrek aberastu eta indartuko gaitu herri mailan eman dezakegun erantzunaren aurrean. Entonces, a nivel de futuro hay que promocionar la escuela pública vasca, hay que llevarla hacia adelante y conseguir que cada vez seamos más, y cuando seamos más conseguiremos más cosas, más recursos que ahora también hacen falta. Herri berdinzaleagoa, kohesionatuagoa, euskaldunagoa eta denontzat eskubide berdinak bermatu nahiko baditugu, hori guztia eskola publikoak eskainiko digula zalantzarik ez. Bide horretatik lanean jarraitu behar degula uste dut, eta administrazioak ere eskola publikoaren aldeko apostu irmoa egin beharko lukeela ere uste dut. Gaur egungo eskola publikoak dituen alde onak eta txarrak aztertu beharko genituzke, eta hortik abiatuta, poliki-poliki zer nolako eskola publikoa nahi dugun eraiki, pixka bat gutxienez moldeatzen edo hasi beharko genuke. Esan bezala gaur egun dugun egoera ez da erraza, bi sistema elkar talka egiten ari dira, eta nik uste dut gainditzeko unea dela, esertzeko unea dela, historia hor dugu, ezagutza beti oso ondo dago, baina etorkizunari begiratu behar diogu, gizarte bat eraikitzen ari gara denon artean, eta ezin duguna da gizartea bitan zatituta eduki momentu honetan hezkuntza ereduak hori egiten duelako. Hor ditugu ikastetxe edo herri askotan sortzen ari diren getoak, hor ditugu klase edo klasismoa sortzen ari diren ereduak, eta kontziente izan behar dugu momentu honetan dugun hezkuntza eredua hori izatea ahalbideratzen duela. Eta guk nahi dugun hezkuntzak nolabait esatetik hori guztia baztertu eta benetako kalitatezko, doako, publiko eta batez ere euskara hizkuntza ardatza izango duen ikastetxe edo eskola sistema bat nahi dugula, argi dugu denok. Eta nik uste dut lehen esan dudan bezala, pixka bat hartu beharko genukeela jai hau abiapuntu bezala, eta hemen Oarsoaldea mailan ja ematen ari diren pausoak ikusita eta aukerak ikusita, pixka bat saretzen hasi eta agian urtetan eskola publikoak izan dituen hutsune horiek betetzen hasi eta ematen dizkigun aukerak baliatuz eskola publikoa eraikitzen edo berritzen jarraitzeko aukera behintzat heldu. Egun, denetariko ikasleek osatzen dituzte Errenteriako eskolak. Los que llegaron desde Marruecos, Senegal o Algeria, los que llegan desde Nicaragua, Honduras o Ecuador, desde Ucrania, Portugal o Rumanía, desde China y Mongolia. Elkarrekin, juntos y juntas, forman los latidos de la comunidad de la escuela pública vasca. De esa gran comunidad, la escuela, que le ofrece aliento y vida a Rentería. Euskal Eskolaren komunitatea, herri honen iragana baldintzatu duena. Orainean eragiten ari dena eta etorkizuna eraikitzeko indartzen ari dena. Taupa, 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 egin dezatela taupadek bidea. Taupa, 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 lantegi zaharretako makina bat bihotzean bidea.